Bai, atxaldeon. Nik, salatu nahi dut, aurtengo San Juan festan antolaketan gertatu dana. Zuen gobernutik partaidetza eta gardentasuna bultzatzean ontatiken, eta behin erabiltzen nahi izaten partaidetza eta gardentasuna eta oso ondo, eta nik konforme nau, bainetikan. Baina San Juan festak aurten montatu die 4 bileratan. 4 bileratan montatu die San Juan festak. Lehenengo bileran, Aste Santu aurretikan, lehenengo bilera izateko normalan bezala, pixkat aurreko urtean zein zan, eta aurreko kontua zein izango zan, aurreko urteko berbera, esplikatu zan, eta hortiken aurreaz genuen besterik entzun. Geroztik, Aste Santu geroztik india, beste 3 bilera. 2 bileratan, lehenengo bileran, ekarri izan plangintza bat San Juanetako, eta han ginen batzordea ez, ja ez da jai batzordea. Hau guain gontan desagertua, historikoke beti izan da jai batzordea, eta bertan batzorde bezala funtzionatzen zuen. Eta bertan ginanen arten, San Juanetako festen ingurun, han gauz batzuk eta hitzein zian, aldaketa batzuk, eta pixka planteatzen zen ingurun, eta gauz bati esan zitzaion ezezkoa. Etzalako ikusten, aktuazioi behartzanik. Urrengo bilera heldu zen, eta gure harridurarako dena konfirmatuta zeon. Osea, San Juanetako egitara osoa zeon konfirmatuta. Eta bilera hoitan jendeak ezezkoa esan zion hori barne. Orduan, guk esan genuen, bertaratutako, esan genuen nahi zuen, baina hor, alde batetiken, ja dena konfirmatuta ekarri zuen, ez dakitze ike deun bilera hontan, zergatik aportazioak eta itxeko, eta gero ja dena konfirmatuta etortzeko, eta bigarrena ezezkoa esan zitzaion horri berrize hemen azaltzea eta gainetik konfirmatuta. Orduan, batzorde buruak, ikusirik denak berdina esaten eginela, atzeaka eta galdetuzun ze ote genezake, jendek erantzun egin zion, ni barne, baina ez da bai da hunditu zen, eta azkenen kuadrilla neune antolatzaileetako batek esan zuen, beste zuzer, eta dena konforme, dena gustatu intzan, eta holaxe. Urrengo bilera iritsi zen, eta berrize konfirmatuta zeon, baina ez gelditu zana aurreko bileran, baizik eta ezezkoa behin da behin esan zoion horri. Hoi 3 bileratan. Iristea laugarrengoa, eta nire gure harridurarako, goazen, zer ja dena antolatuta dau. Gelditzen gauz bat, txupinazoa zein botako zuen. Hortaz, hitzik jahungo, beha. Eta, holastea, erabaki dugu, txupinazoa bota behar dula, ez da gizeinek, oso ondo. Ni txupinazoa zein bota behar dula, oso ondo, baina erabaki dugu. Eta nik bertan esan, orduan ze letxetako gaude hemen? Hau ze bilera klase ze, hau nola antolatu lehizke festa batzuk, nun hartzeien erabakik beste toki baten. Zergatik, beti, jai batzordea zozi izan baldin bada, eta beti da nik historikoki, ez goen garaikoa, guk lehenengo urtea, kuadrillan eguna antolatu genuenean, hogeita bastante urte, esan genuen, Gurrutxagan garaien, funtzionatu ikezun, zuk utizinen area, eta, ezezkoa baldin bazan, gehienetan ezezkoa zala, baina bertan esatezan ezezkoa. Etzan, baiezkoa esaten, eta gero zan ezezkoa. Hoi, narridura, ikerria, eta gainetikan, hasieratikan aurten izan da, San Juan batzuk 4 bileratan montatzea, imposible dala, parte hartzen siniste baldin badeu bintzat, da imposible. Zergatik, jende pixka kasoin da gauzak eta bidatu inbar baldin baie, ez du denboraik ematen. Eta aurten montatu da nola erabakik beste toki baten hartuta, ez bilera hortan hitzein danakin. Eta garrentasunai buruz, ez dugu ikusi ez da zenbaki bat. Aurreneko bileran esan zan zenbateko izango zen San Juanetako aurrekontua, oso ondo. Urte batzuk badia, urte, 3-4 urte izango ia, San Juanetan, erabiltzezala sistema bat, nun zenbakikak utxitzezian. Talde musika bate balio baldin mazun, 3.000 jartzezan, 3.000, eta hola bagenekiun hori kentze baldin bagenun, beste zozer bagen eukala, 3.000 beste zozertako. Ez dugu ikusi.
zenbaki bat, ez dugu ikusi, zenbaki bat, bilera guztietan. Claro, eta gainetik ez naiz negatik jatzen naiz, zergatik bultzan nahi badeu, eta hortan, zuek, bai, partaidetza bultzan nahi zuela, eta batzorde badauk ez, inorrek ez dauk, oin arte izan ez duna, batzorde badauk udaletxe honetan, parte hartzea eta gardentasuna. Ondoengo litzeke bai, batzorde horrek bai vigilatzea beste batzordetan gardentasuna eta parte hartzea nola ematean. Zergatikan, aurten pasadana, hau egitan historikoa da. Hau da historikoa. Nik hau olakoik ez dut ezautu. Hain bilera gutxitan, San Juan batzuk montatzea, baina nola. Zeren kontra indakoa. Bueno, Igor, ni ez nago batzordeotan, baina esan diezazuk edana da, funtzionamentua aldatzeko inolako erabakirik ez dela hartu. Orduan, sumatu dezaket, hor edo koordinazio falta bat, edo gaizki ulerturen bat izan dela. Orduan, proposatzen dizutena da, urrungo batzordean gai hau mahai gainean jartzea eta dauden zalantza guztiak zuritzea. Zenbakiak emateko inolako eragozpenik ez dago, noski gardentasun osoz jartzen dira mahai gainean eta begiratzen dira. Hori da nik proposatzen dizutena. Ez da, hemen esan eten gauz berbera, azkeneko kultur batzorden esan nun. Azken kultur batzordea eta geho, izan da, laugarrengo bilera, nun, bilera bat, igual zentzu hondik etzakoan, ja festak antolatuta zeuden, eta txupinazoa zeinek botakozun erabaki behartzan batzorde, osea, bilera zan. Eta nun, hasi izan batzorde buruak, nuriak, esan zuen. Erabaki dugu txupinazoa zeinek botako dula alakok eta alakok. Ez nioa esatez, ez da publikoan. Hoxe, esan nahi dut, hau hemen salatzen nahi nahi zena, nik kultur batzorden salatu, Eta ez zaik kaso gehiagikin, Eta bigarrengo bileran salatu nun, eta hirugarrengo bileran salatu nun. San Juanak montatuta daude, eta hemen hau salatzen, gauz berbera. Osea, Barkatu gauza bat, txupinazoarena erabaki dugu ez nun esan. Esan nun, pentsatu dugu nori izan. Nuri aktaik ez dau, zerretik aktaik ziartzen. Nola, jaztean batzordek, aktaik ziartzen. Esan zenun erabaki dugu, eta esan bat zenure bai, ez zenun eman eskua, guazen beste, zuek baukezue, anginen nahi, ez zeu jende asko. Gu ginen Mariani, eta Koadrian euneko beste bi. Hanetzan galdetu, inungo momentun, zeiru itzaizu hau, baukezue beste pertsonan bat, edo buruan, edo, ez. Esan bazen nure, pentsatu dugu, esketzen nun, holako bilera baten, udaletxek, udal gobernuak, noski eman behar dula bere proposamena festatako, noski, baina entzun behar du eta itzinin behar du bertaratutako guztikin.